Bueno, ba, erru guztia berea da, argi eta garbi. Berari eskaini zioten, proposamena egin zioten, komiki bat egiteko, lan bat egiteko, aspaldi ezagutzen genuen elkar, proposatu zidan gidoia egitea, eta nolabait elkar lanean zerbait sortzea, hori duela 3 urte izan zen, otsail batean, eta hori horren emaitza da, orain justo Durangon aurkezten den nork eleberri grafikoa edo komikia, eta berez, historioa erraza da, 2013ko txapelketara, azkenean Andoni Egaina aurkeztu zen, berez etzen aurkeztu, baino fikzio honetan bai aurkeztu egiten da eta irabazi egiten du. Baina azkenengo bertsoa kantatzera doanean elektrokutatu egiten da, mikrofonoa ukituta, eta hortik aurrera istripua izan den, ala ez, edo benetan norbaitek egin duen eta hilketa izan den aztertzeko, ba, euskal kulturako hainbat pertsonaia aztertu, galdekatu, beharko dituzte lau detektibe berezik, eta azkenean aurkituko dute zer gertatu dan, eta norbait baldin badago guztiaren atzean, nor izan den, ezta? Bai, baina erru guztia da neria, ze kontatu duen guzti hori bera iburuatu zaio ez neri, nik marraztu bakarrik indet, egia da nik deitu niola behai, ez behak neri, baina hori da nire arduraren zati bakarra. 100 aurpegi baino gehiago agertzen dira, oso ezagunak direnak, helburuetako bat bazelako euskal kulturaren iruditeria konpartitu bat izatea. Euskitzekin asko trabatu nintzen, hori izatzen liburua hasieran eta gero esnekin hainbeste agertuko zen liburuan eta eskerrak lan hartu nula. Degoratzen naiz uztaila baten gosaritan beti egoten nintela hor zerbiletan marrazten eta ez nioela harrapatzen. Pixkanaka hainbat zenbaki digitale irten die eta bueno, azkenien azokaren kontua dela eta ba, pentsau ginen ba, papeleko soportien ateretia eta bueno, hemen txereko gu, gure atzeo eta sortzi eta bueno, hemen batzen die alako ba, produktok selektia eroskiko modukuak, baina katxon duguak eta ba, bueno, barri txeko guaz dauen edon hori ba, bueno, ondo etorko jagona. Ezagunenak igual izan lezke Aziz Kurmeneta, Marko, gartxote lanengatik nahiko ezaguna diezenak, baina hortxe badeku bebai Jose Bizki, gaur egun ba, Sabiroña zidan alanie, Dani Fano, Azpi ilustradoria eta bebai komikilaria, eta bueno, beste hainbat, bueno, Euskal Herritxe, ba, bueno, ja ezagunak diezenak. Neko katxondua batzutan, azidua bestetan, aurreko baten, ez da egin horre zaten zen, bueno, filosofian ezker eskuin emoteko jaio ginala, baina egiz esan, beti gabiz eskuma emoten, ezkerra inusien behin, bueno, ja bagabiz, baina gutxi, eta, bueno, orokorrien da euskal kulturan gertatzen dizen gauzak erutia, bueno, ba, basatirara eta katxondeo pizka batera. Nik egin dut Gabriel Ariztiren biografian oinarritua ba, komiki bat, Gabriel Ariztiren bizia komikiratu biografia moduko honetan eta gero ba, azkenean bai berak idatzikoetatik neurri handi batean badutelako autobiografikotik eta gero eta bai berari buruz idatzi direnetatik eta familiak nola ez lagundurik ba bueno osatu dut lan hau. Korsaren estatua ba, euskal korsarioen historiak dira egiazko historietan oinarrituta baina gureak asmatuak dira. Ze gehien bat jaso dugun erreferentziak, jaso ditugun erreferentziak korsarioi buruz, epaiketen agirietatik datoz, ez? Eta hor literatura pixkat falta da, mami pixkat, hor dugu saiatu geha historia horiek jantzten, literarioak bihurtzen, eta abentura ikutu bat ematen. Orduan bai du oinarri historiko bat eta asko landu dugu dokumentazioa, baina gureak dira hori historia asmatuak.